orain hemen Euskadin aurrekontuak aurkeztuko direla, eta badirudi Alderdi Sozialistak aurrekontu hoiek ateratzeko botoak emango dituela. Eta guk nahi duguna da aurrekontu hoietan benetako neurriak agertzea, bai enpresen, bai hemengo familiak dituzten egoera larri hoiek konpontzeko. Eta benetako neurriak ere kompetitibitatea bultzatzeko, eta horretarako ere pentsatzen dugu zergak jaitsi behar direla. Eta hor, esango dugu Alderdi Popularra erne egongo dela, eta begiratuko du ea benetako neurriak agertzen direnen edo ez. Eta ez badira agertzen, Alderdi Popularrak benetako neurri horiek aurkeztuko ditu.